Izkinontatik idazten dizu azken aldian bezala. Egia da bai sasoi honetan hotza egiten duela. Neska gazte bat ezagutu du 3 aste badirela. Esango nuke bere begiek erraz sorgindu nautela. Neska gazte bat ezagutu 3 aste badirela. Esango nuke bere begiek erraz sorgindu nautela. Azken bidaia hau ez duzu izan, etxe ondotik iesan. Nigandik urrun aurkitu arren, ara itzultzeko ametsa. Zuekin beti oroitzen bainaiz, ahaztu naizenik ezkantza. Sentimenduak esaten baina, ez da hain gauza erreza. Zuekin beti oroitzen bainaiz, ahaztu naizenik ezkantza. Sentimenduak esaten baina, ez da hain gauza erreza. Orain goizean goizik hartzen du Mendebalderako trena. Arrizko zorua aztu eta biderik eta zarrena. Bizitzak sarri erakusten du badena eta ez dena. Inoiz latzartu banindu ere, gaur gozo hartu nauena. Bizitzak sarri erakusten du badena eta ez dena. Inoiz latzartu banindu ere, gaur gozo hartu nauena. Baina egun luzetan bihotza egoten da triste.
Hortako, azaldu Esteban Juárez, Maite Ayerdi, Mine Odriozola eta Berren Zagartazo. Zuzendaritzako, azaldu Esteban Juárez, aurrean, dalo bero bat behase.
Eta, ikusten jokatatzen izuzera izan horrezko ezkinko dira.
saiaku, altan funk eskainiko joe. Txalo bero bat!
emateko, jaialdixi ikusgari emateko. Hoi, danan arti, ikastolako bertzu kantako da. Hortako, ordenan ertetzen jugo gara. Sigarreko maiako